Bilboko udala euskararekin bat. Otsailaren 10ean prentsaurreko bat gauzatu da Bilboko udalean. Hirian martxan jarriko diren euskara sustatzeko tailerrak aurkezteko. Bilboko udaleko euskara sailak hiriko hainbat hezkuntza zentrotan kirola eta teknologia berrien bitartez euskararen erabilera sustatzeko tailerrak martxan jarri ditu. Ekintza hauek gaur egun gazteen aisialdikoak izan. Tailer hauek Itzarri Consulting aholkularitza enpresa koordinatu eta esarriko ditu. Atletik klubeko jokalari batzuen kolaborazioarekin batera. Koikili Lertxundi, Gorka Iraizoz, Ibai Gomez, Iñigo Díaz de Cerio, Aitziber Juaristi eta Iraia Iturregi, euskara, teknologia berriak eta kirola gazteen artean murgilduko dituztelarik. Gainera, proiektu honek Fundación Athletic Club Fundazioa eta Bizkaiko Gurasoen Elkarteko kolaborazioa izango duela aipatu beharra dago. Ekimen honekin, euskara sailak hezkuntza zentroetan euskararen erabilera indartu nahi du. Ez soilik ikasketa esparruan, baizik eta ikasleentzat oso garrantzitsuak diren beste esparruetan ere, kirolean eta teknologia berrietan hain zuzen. Tailerrak Bilboko eskoletako 12 eta 14 urte arteko gazteen artean emango dira. Erreferente diren kirolariekin batera, ulermena, irakurmena, deskribapena eta teknologia berriak landuko dituztelarik. Eta da, gaurko programaren helburua da euskara, teknologi berriak eta kirola uztartzen. Eta horretarako ezinbestekoa da gure gazteentzako, gure nerabentzako, programa hori garatzen dauan pertsonak haientzako referenteak izaten. Era berean, tailer batzuetan, San Inazion aurkitzen den euskararen etxera bizitaldia egiteko aukera izango dute. Non, euskararen interpretazio zentroan gure hizkuntza maitearen historia eta bilakaera ezagutzeko aukera izango dute. Kirolarien laguntzarekin, gazteek deskribapen pertsonal bat egiteko teknika ezberdinak landuko dituzte. Jokalariari galderak eginez, bere bizitzan eta atletiken izandako esperientziak eta zaletasunak beraien lana egiteko erabiliko dituztelarik. Ondoren, ikasleek egindako lana PowerPoint baten bitartez kirolariari aurkeztu beharko diote. Honez gain, euskarazko bilatzaileak zeintzuk diren ere ezagutuko dituzte. Guzti hau azaldu nahian, Bilboko udaleko areto nagusian, Ana de Castro, euskara zinegotzia, Ibai Gomez, Koikili Lertxundi, Iraia Iturregi eta Aitziber Juaristi, Atletik klubeko jokalariak elkartu dira.